Adrian Zelaia eta Joseba Barandiaran, eta gero gobernagarritasunari begira ere esaten da, Europak egin ditzaioken presio Espainiari, edo ekonomikoki egonkortasuna zaindu beharra, eta beste aldagarri batzuk ere aipatzen dira kontu honetan. Zuek apusturen bat egingo zenukete ikusten ari zaretena kontuan izan da, zer nolako gobernua osatu liteken Espainian eta azkar izango den, eta kanpotik jasotako presiorik izango den? Presioak egongo dilela, zelantzarik gabe, baina Rajoy bihotz politiko bada, ni pentsatzen dute presidente izango seguru, presidente izango ez den bakarra, nik uste du Rajoy dela. Ze beste edonork babesa emango dio eta zerbait saldu beharko du, eta izango da gutxienez, presidente aldaketa bat edo aurpegi aldaketa bat. Dena den, Europaren presioa aipatzen da, nik pentsatzen dut, izango den arren ez dela, hain indartxo izango. Europak baditu bere arazoak Portugalen, Italiako bankarekin, Grezian, esan dut, Espainia bat gehiago da, baina komplikatua da, konponbide bat lortzen, eta alde hortatik iruditzen zait, luzatu egingo dela, eta horrek berak eragingo duela kaso kalteren batez, baina ez, Europan baino nik uste dut Madrilen dagoela. Madrilen dagoela gakoa. Euskal Taldei dagokionez, Eusko Alderdi Jeltzalea da gehien eragin dezakena, ordezkari gehien arke dituelako, Euskal Herria Bilduk bi baino ez dituelako, gauz ezberdinak entzun izan dizkiegu Aitor Estebani ark esan zuen inolako barragorririk ez zuela inorekin eztabaidatzeko edo inorekin negoziatzen hasteko, eta Joseba Agirretxeak esan zuen estatus berri bat beharrezkoa zela edo ezinbestekoa izango zela negoziatzeko, ezta. Hau guztia diot besteak beste gaur esanguratsua iruditu zaigulako eta esanguratsua iruditu zaigulako baita Adrian Zelaiari ere, El Correo egunkariaren titularra. Una seguridad social vasca podría aumentar la pobreza y la exclusión. Nik neurri batean apur bat lotu dut, estatus berri horren aldarrikapenean, Eusko Jaurlaritzak behin gehiagotan aldarrikatu izan duen seguridade sozialaren ekarpenarekin eta abarrarekin. Ez dakizu ze irakurketa egin dezun, Adrian? Oso harrigarria egiten jat, batez be, hartu duen lekuagatik, ez da? Egunkari, lehenengo mailako egunkari baten azalean eta azaleko titularrean horrelako gauza bat esatia, ez da? Bitxia da, askotan ematen dau demagogia, ez dakit alderdi populisten edo sindikatoen kontua, ez da? Baina askotan, batez be, gai hauei buruz, pentsioen inguruan, izugarria da, zelako izkera erabiltzen da, etengabe, mehatxuak botatzen jendeari edo kontu zibiltzeko, igual bere pentsioak aurrizkoan daudelako, edo fondo pribatuetan dirua sartzeko, gauza bat edo bestegatik. Horreten gabe ikusten dugu, eskaso honetan, eten sostenigarritasuna edo itxigarritasunaren eztabaida hori, denok dakigunean arazo ez dela hori, arazoa da, zeo zer finanziatu behar da, zerekin finanziatzen da, ez da berez sostenigarritasunaren arazo edo kontzeptu bat. Bueno, kasu honetan, azterketa da, eta ez da lehenengo aldiz, da bestetan egindako azterketa bera, baina txosten berri bat eginda, eta hor esaten dana da, printzipioz, Euskal Herrian jasotzen diren kuotak eta ordaintzen diren prestazioen artean desoreka badago, defizit badago, eta orduan gure sistema propio bat euki eskero, defizit aurre egiteko, 1.800 milioiko defizit horren truke, gutxi gora bera, gastu soziala murriztu beharko litzake 1.800 milioitan esan. Hori da argumentazio gutxi gora bera, beste numero batzu erabiltzen dire, eta baina hori behin eta berriz errepikatzen da, beldurra sortzeko, jakinda pensioak zemotako gai sensible diren jendearentzat, ez da esaten, komunidade autonomo guztiak dira defizitariak, kenduta Madril, Canarias eta Baleares. Arrazoi oso bereziengatik. Gero, defizit horiekin zer egiten da, zelan konpontzen dire. Eta defizit hori momentu honetan Espainia konpontzen dau, eta sistema horretatik aterazkero, Euskal Herria konpondu beharko luke. Defizit hori konpontzen da alde batetik erreserba fondoarekin. Zer da erreserba fondoa? Superabit egon diren urteetan sortu dan fondo bat. Eta nok sortu dau fondo hori? Danon artean sortu dira. Euskal Herriak parte hartu dau fondo horretan. Eta hori, ez da kontratzen, esateko, defizit hori eskuratzen badugu, eskuratu beharko genduke fondo reserva horren dagokikuen kuota. Eta fondo reservarekin konpensatzen ez dana, zelan konpensatzen da? Konpensatzen da zergekin edo zorrarekin. Edo zor hori konpensatzen dugu
kuporen bitartez, dagokigun proporzioan, orduan, eta hori dana, beste barik, eztabaidatik kanpo uzten da, 18.000 eta 18 milioi, eta beste barik titular baten jartzen da, arriskuan jarritzakela, pobrezia eta esklusia larriagotu ditzakela. Eta zei akurketa egiten dezuzuk, honetatik guztitik? Bueno, alde batetik seriotasun falta ikaragarria. Bai, komunikabidearen, tresna hori izan duen komunikabidearen aldetik, eta baita ere, horrezaten dal moduan, txosten hori erabiltzeko asmoa duen alderdi politikoaren aldetik. Zinez gaitza egiten jat, momentu honetan horrelako gauza bat gertatzea. Horrek asko esaten dugu, komunikabide edo alderdi horien atzean, zemotako, baloreak dauden, zemotako motivazioak. Bai, Joseba, ez da baita eltzen nahi. 600.000 pensio dun badaude autonomia erkidegoan. 600.000 lagun beldurtzea, arrazoi oso potentea da, estatuskuaren alde. Bai, Galder, edo estitxu edo eider zerbait erantzien nahi kontu? Bueno, ni justu Adrianak esan duen kontrakoa esango nuke, nik uste dut komunikabideak El Correo kasu honetan oso ondo egin duela. Zezuk esan duzu, Adrian, puntuz puntu, arrazoia daukala, badaude 3 elementu arrazoi horiek saiesteko, edo zorra hunditzea, edo zergak, bai, zor publiko hunditzea, edo zergak igotzea, edo bestela, erreserba fondora jotzea, baina erreserba fondoak ere limite bat dauka, 3 puntu horiek izan daitezke salbuespenak edo horri kontra esateko, baina hala ere, arrazoi zuela, El Correok esandako berriak, esan duzu, arrazoi zuen. Esan duzu arrazoi duela, baina 3 elementu daudela hori saiesteko. Orduan, uste dut komunikabideak berri hori ematea, hori da gizartea informatzea, eta da mai gainean jartzea, duela urte pilo bat dakigun zehozer, oroitzea eta ekarri maian berriro jartzea. Eta badakigu gure sistema... Ez dut nire buru ondo azaldu orduan. Nik ulertu esaten zenuela, bai, El Correok esaten duela, lehenengo puntua, hau dela, egia da. Bigarren puntua, urrengoa dela, egia da. Baina, hori, saiestu daiteke, edo zorra hundituz, zor publiko hundituz, gauza oso insanoa dana, nire ustez, zergak igotzen, gizartean nahi baditu zergak igotzea, igo ditzagun zergak. Edo bestela, erreserba fondora jotzen. Eta, erreserba fondoak ere limite bat dauka. Ez da hori, kontua da, oraingo defizit hori konpensatzeko fondo reserva erabiltzen ari dela, zergak erabiltzen ari dara edo zorra. Espainia osoan, beraz, gu ordaintzen ari gara, bai. Esan gero, defizit hori da, seguridad sozialen defizita, ez da defizit bat sistematik aterazkero beste nunbaitetik guko ordaindu beharko lukera. Ja, ordaintzen ari gara, defizit hori, zergetan daukogun proporzioan eta fondo reservan daukogun proporzioan. Ez ditu? Ez dut ulertu egin duzun interpretazioa Adrianek esan duenaren hain indikina ere, uste dute gaizki ulertu duzula berak aipatzen zuena. Ari zen egiten gaur egungo errealitatearen analisi bat, eta esaten zergatik ikerketa horrek ez daukan funtsik, esaten dituen gauzak esaten dituelako oso gaiztotuta. Eta nik uste dut horrelako ikerketak badaudela ekar ditzaket, nahi baduzue bihar bertan 20 kontrakoa diotenak, eta inoiz ez direnak izan ez portada, ez da titular ere ez El Correo egunkarian, eta ez beste askotan. Gainera, kontu honekin nik oso argi daukat, etorkizunean sistema bat eukiko bagenu euskal pensioena, azkenean langileok guk ordainduko genituzkela gaur egungo pensioak, hau da nire gurasoenak adibidez nik ordainduko nituzkela, eta ere etorkizunean, azkenean egon daiteke fondo bat edo funts bat konpontzeko momentuan egon daitezkeen desorekak, baina nik uste dut euskal sistemak aurre egin diezaiokela horri eta datu asko irakurri dituk kontrakoa diotenak. Orain arte beti defizitario izan da. Zer gara, euskal sistema da, euskal sistema izateagatik defizitarioa da. Zerga bilketa eta zergetan eta guztian doiketa asko egin litezke, eta azkenean katalanek igual erakutsiko dute bide bat, ezin liteke hitz egin sistema bati buruz, oinarri moduan hartuta, gaur egungo defizitak, Adrianek ondo azaldu duen moduan, gaiztotuta daudenak. Azkenean, sistema estatal horren baitan ekarpenan ondi datorren, eta gero hori nola reinbertitzen dan, ondo azaldu du, bai? Ulertzen du, elkarro ez dugu ulertzen elkar. Zerbait gehiago erantzun nahi?
gai horren inguruan izan ere bai baita kontu bat, Bozento taldea aipatu dugunez, Keizentarrek kalderatuko duen liburu baten kapituloa da Euskal Bozento taldea neguriren azken gotorlekua. Beste zenbait kontu ere jarriko dituzue mahai gainean, honekin zer ikusia dutenak bide batez esan dezagun, Euskal ekonomia demokraziaren bidetik izena du liburu horrek, laster egongo da kalean, baina atentzioa deitu dut hain zuzen ere, kapituletako bat hori delako, eta gaur mahai gainera ekarri dugun gaiarekin oso bat zetorrelako, Adrian. Bai, liburu hori da azterketa erdi ekonomiko, erdi historiko, gora bozu. Baina, prinsipioz da Eusko Jaurlaritzaren egindako lan baten ondorioa, bertan aztertzen da frankismoren ondorioz herri honetan gertatu diren aldaketa ekonomiko eta politiko garrantzitsu batzuk. Batez be, ekonomia eta politikaren arteko harremanaren aldetik. Aztertzen dugu oligarkiaren konzeptua eta oligarkizazioaren konzeptua, eta horren barne kokatzen dugu gune ekonomikoak politikoan duten eragin zuzena. Prinsipioz, eragin gehiagizkoa bada, ilegitimoa dana. Historikoki, oso nabaria izan zen, Euskal Herrian osoan, Bizkaian batez be, neguri izendatu zenaren hegemonia, hegemonia ekonomikoa eta botere politikoa. Hor, ze gertatzen da? Hor, aztertzen dugu ebai, apur bat aurreko hamarkadetakoa, baina aldaketa funtseskoa gertatzen da 70ko hamarkadan. Bi arrazoiengatik, bata orduko krisi ekonomikoa, industria astunaren gainbehera eta frankismoren amaiera. Eta bi arrazoioengatik ia aldi berean ordurarteko negurik galtzen dago aldi berean botere ekonomiko funtseskoa eta botere politikoa. Gauza biak aldi berean. Badagoz, horren ostean, gertatzen aldaketa politiko oso importante batzuk datoz, negurik nabaitu uko ekiten dio hortik aurrera presentzia politiko garrantzitsu bat izateari, badago beste hito bat funtseskoa dana da BBVA. BBVaren galera, gura dozu, neguriren partetik, 2000 urtearen inguruan. Industria astunaren galeraren ostean, enpresa txiki askotan dituzte partaidetzak neguriko familiak, baina eragin politiko eta eragin sozialaren aldetik BBV zan oso importantea. Argentariarikiko fusioaren ostean, neguriko familiak galtzen dabe boterea ordurarteko BBV-en, eta orduan galtzen dabe, bebai, eurentzat geratzen zen tresna ekonomikorik funtseskoena. Eta hortik aurrera, azken goroso 10-20 urtetan, igual gure azterketaren ikuspegitik neguririk geratzen zaion gotorlekoa edo gunerik importantena alde horretatik zuazki Bozento taldea da. Bozento taldea justo hilabete hauetan aldaketa importanteak egon dira akzioduren artean, eta aldaketa horien ondorioz ikusiko dugu, zer gertatzen da urrengo hilabetetan, baina Ibarra familiaren pisuak sendotu inda, nabarmen. Ibarra familia neguriren jatorrizko familietako bat, igual importantena momentu honetan. 200 urteko ibilbidea dekon familia bat, 19. mendeko hasieran hasitako ibilbidea batetik abiatzen dire, orduan merkataritzan, eta kurioso da, baina hor jakin dugu ebai, esklabuen salerosketan aritu zirela bebai. Orduan, merkataritza esklabuen salerosketa, gero meategiak, labe garaiak, Banko Bilbao, Banko de Bizkaia, eta gutxu bera, frankismo eta frankismoaren ondoriozko ibilbide hori heldu arte. Eta beste zenbait kapitulo eta liburua esku artean daukagunean berriz ere aztertuko dugu eta ikusiko dugu, eta ikusiko dugu zer ekarpen dakarren. Ekonometroa, Joseba Barandieran, esku artean daukadan hau, aurkeztu da gaur? Bai, gaur aurkeztu da Ekonomisten Euskal Elkargoak egindako inkesta bada, bere kolegiatuen artean, eta 500 gora ekonomilarik erantzun dute. Eta hor badira bi atal, ez? Bat izaten da koiunturaren gaineko galderak, eta hor ekonomilariek diote ekonomia hoberantz doala, baina ez dira duela 6 hilabete bezain baikor, hau da, baikorrak dira, baina ez lehen beste. Eta gero badira zenbait gai lantzean aldatzen direnak, aktualitateari lotuago edo, ez? Eta azpimarratzeagatik kontzertu eta kupoaren sistemaz 180 babesten du, sistema ontzat jotzen du, eta 170 dio gainera elkartasun maila egokia eragiten duela horrek Espainiarekiko.
bestalde lan ordutegi malguago ez ere galdetu dugu ekonomilariei, eta hor diote, produktibitatearentzako lagungarri izango litzatekeela hor aldaketa bat, ez? Gu daukagun lan ordutegi eta kultura, itxi hortan nolabait. Eskudirua ezabatzea ere proposatu izan da, zenbait kasutan iruzurraren kontrako neurri gisa, hor euskal ekonomilariek erantzun dutenek behintzat 10-tik 6 kontra agertu dira, bat jende edadetuagoa are kontrako, eta azken gaia oinarrizko errenta unibertsala izan da. Eta hortan 10-tik 6 alde lerratu dira, aldeko iritzia dute, atentzioa eman dit, araban gehiengoak kontrako jarrera agertu duela, eta, oroar, inkesta bat, ez da? Beste bat gehiago, baina kasu inkesta bat, baina badira gauza interesgarriak, kuriosoak ere bai, eskudiruaren adibidez... Bai, eneko mamitxo bat, lehau seiean behingo lana da, eta... Alde batetik esan duzu, badagoela nolabaiteko diagnostiko bat, eta bat etorri direla, zaretela, ikusten zaitugu eta gaurko aurkezpenaren irudioietan ere, ekonomia ondo doala, ekonomiak hobera egin duela, baina agian ez uste zenutena bezain ongi edo badagoela hor nolabaiteko ez dakit, prebisioetan okartze edo okarrera egin duenaren nolabaiteko sensazio bat, edo... Bai, azken 6 hilabetetan gertatu diren gauzak pentsatzen bali madugu, alde batetik Txinan ez egonkortasunan aberitu da, Pariseko atentatuak izan dira, eta gero Espainian ere, egoera politikoa ikusten dugu nolakoa den, hor badira zenbait faktore, itxura batean baikortasuna moteltzen dutenak. Ez bestalde batetik, eta lehen ere azpimarratu dugu aurkezpenean da, oso jende gutxik ikusten du ekonomia txarrera joaten. Pentsa dezakegu, lehen bezala jarraituko dugu edo hobeto gaude, baina okerrago benetan 106, 107 baino ez du ikusten gauzak okertzera egingo dutenik, ez? Norbaitek esan dezake lehendik ere ez gaudela oso ondo eta zaila dala okertzen. Asteburu honetan irakurri ditut zenbait egunkaritan eta badagoela nolabaiteko zantzua edo zenbait adituk badutela nolabaiteko zantzua berriz ere krisi batean eta krisi larri batean jauzi ote daiteken ekonomia. Bai, kezka iturri asko daudela esango nuke, ez? Batetik Ameriketako estatu batuetan moneta politika aldatu delako, bestetik Txinak jokaleku berri baterantz aldaketa egiten dituelako, hirugarrenik Europako egoera instituzionala, politika ekonomikoa ez delako oso sendoa, gorabidean diren herrialdetan batzuk argi eta garbi geldotzen ari dira edo krisian sartuta daude, eta oin momentu honetan daukagun hazkundea eta enplegu sorrera hori oso luzerako neurri hortan mantentzea zaila ematen du, eta Europak berak ere, pentsatzen badu noiz hasi zen krisia, baina esan dezakegu hamarkada galdu bat erantzuela edo badukala japonizazio itxura bat ere, ezta? Osea, interestasak oso baxu bai, baina langabezi desentekoa eta errezetan nolabait oso argi ere ez dago gaurkoz. Bazen beste kontu bat gaur mai gainera ekarri nahi genuena eta azkar baldin bada ere egingo duguna eta da zuzen ere, azken egun hauetan, ezta, euskal ekonomiarentzat garrantzitsuak diren zenbait enpresen inguruan izan ditugun albisteak, ez dela ArcelorMittal, alde batetik Sestaon edo TRV Bikoitza edo beste zenbait enpresa, ezta, ze irakurketa egin duzu albiste guzti horien inguruan? Bai, lau bat enpresa behintzat badira, lauren artean 1000 bat langile edo lanpostu galtzea iragarri dute urte hasieran, da urte hasi besterik ez da egin, eta zer pentsa ematen du, guztiak ere nolabait alor industrialekoak direlako, eta beraz, esaten dugunean ezkunde ekonomikoa badagola edo lanpostuak sortu direla eta tentu handiz begiratu behar da, azken finean horrelako berriak gaina ditugulako, ez? Eta oroar badira lau enpresa kanpora saltzen dutenak gaina handi batean, eta esportazioen atal hori esana dugu orain baino lehen nahiko ahul da bilela ez, edo ez akaso nahi genuken bezain indartsu, ez. Jarraituko benduke gustora, baina gaurkoak egin du Adrian Zelaia, mila esker, berriz ere gurekin izateagatik, Joseba Barandiaran eskerrik asko, Estitxu Garai, Eider Alkorta, Galder del Campo, enuke aipatu gabe utzi nahi, gutxienez aipatu egin nahi nuke, Danimarkak onartu duela errefuxiatuen ondasunak konfiskatzeko legea, gaur arratsaldeko azpimarran izan dugu gainetik besterik ez baldin bada aztertzeko aukera, izango dugu gure artean berriz ere gai hau aztertzeko aukera zer esana ematen hasi delako, onartu baino lehen eta oraindik ere izango duelako zer esana, edozein kasutan gaur
Egi esan, benetan ukitu gaituen albistea Gasteizen atzo izandako erasoaren ostean hildako haurrarena izan da, eta hori gogoratuz eta hori aipatuz hasi dugu gaurko saioa, eta hori aipatuz amaitu nahi genuke eskerrik asko guztioi gurekin izateagatik, etorri berriz, badakizue zuen zain izango naizela egiten dituzuen ekarpenak beti baitira aberasgarriak, eta zuei jaun Andreok, badakizue bihar arratsaldeko 4 eta 10 inguruan hementxe izango gera, egunak eman dituenak azpimarratzeko prest. Bihar arte.